Arratsaldeon, eta mila esker Eusko Ikaskuntzaren izenean, gaur 2024ko Manuel Lekuona sari banaketa ekitaldi honetara luzatutako gonbitea onartu eta hemen aretoa betetzen duzuen guztiei, agintariei, Oiartzungo alkatea, batzar nagusiak eta aldun nagusia, Eusko Jaurlaritza, Nafarroako gobernua, Eusko Ikaskuntzako arduradun gorena, nola ez saritua, epaimaikideak eta etorri zareten gainerako guztiak esan bezala, ongi etorri eta eskerrik asko. Dakizuenez urtero, 1983 ezkeroztik egiten da Manuel Lekuona sari banaketa hau. Euskal komunitateari, komunitate globalari, ekarpena egin dion pertsona baten lana egindako ibilbidea gogoan hartuz eta aitortuz egindako bide guzti hori. Helburu hori tarteko urteroko hitzorduari hutsik egin gabe, aurten Oiartzungo landetxe kulturretxean, kulturaret honetan elkartu gara. Ez da edozein herri, Juan Mari Beltranentzat, ez dago alperrik soinuenea hemen da daramatzain bat urte hemen eta Manuel Lekuonaren jaioterria ere bada gainera, beraz badu esangura berezi bat gaurko ekitaldia Oiartzunen egiteak. Eta horretarako noski, bere etxeko ateak zabaldu dizkigun udalari eskerrak ematerekin batera, bere alkateari eskatuko diot Joana Mendibururi datorrela eta berak egin dezala ongi etorri agurra. Pasioa. Pasioak gidatzen du Juan Mari Beltran. Pasioak bizi du. Pasioa zabaltzen du bere inguruan. Bere begirada zuzen eta gardena. Zer esaten ari den ongi dakienaren hitz pausatuak. Eta musikaren alaitasuna bezain kutsakorra den irribarrearekin transmititzen digu Juan Mari Beltranek bere lanarekiko eta herri musikarekiko duen pasioa. Eta bestela begiratu argazkia. Ongi etorri guztioi landetxe aretora. Ohore handia eta plazerra da niretzat Juan Mari Beltrani Eusko Ikaskuntzaren Manuel Lekuona saria emateko ekitaldia hastea. Non eta hemen bertan Manuel Lekuona beraren sorterrian Oiartzunen. 30 urte pasa dira Juan Mari Beltran herri musikaren dokumentazio zentroa sortzeko ateak jotzen hasi zela. Besteren artean, bere proiektua aurkeztuz Oiartzungo udaleko ateak jo zituen eta orduko alkate zen Jon Inarrak Ergoingo eskola zarreko ateak ireki zizkion. Harrez gero, etengabea izan da bi erakundeen arteko elkarlana. Nik ere legealdia hastearekin batera izan dut Juan Mari Beltran eta soinuenea herri musikaren txokoko gainerako kideak ezagutzeko aukera. Oinak lurrean amets egiten dakien talde batekin egin dugu topo. Juan Mari Beltran buru lanerako borondate irmoa eta ezagutza handia biltzen dira bertan. Urtez urte, aberasten joan den altxorra da Juan Mari Beltranek Oiartzuni eskaini diona. Herri musikaren arloan interesa duen ororentzat Euskal Herriko erreferentziazko gunea. Oiartzungo herriaren izenean, ez nuke unea proposagorik topatuko, Juan Mari Beltrani gure eskerrik beroenak emateko. Mila esker urte guzti hauetan egindako lanagatik, Oiartzuni eman diozun guztiagatik, eta mila esker batez ere zure pasioa herrian zabaltzeagatik. Gehiago luzatu gabe Oiartzuar guztien izenean ongi etorri guztiei landetxera eta Juan Mari zorionak bihotz-bihotzez Eusko Ikaskuntzaren Manuel Lekuona sariagatik. Mila esker, alkate anderea. Juan Mari Beltran arginenak Manuel Lekuona saria jasoko zuela ez dugu gaur goizean jakin. Iaz jakin genuen. Eta orduan asko idatzi zen, bere bizitzan egindako merituen inguruan, baina epaimaiaren izenean Luis Elizegiri eskatuko nioke datorrela eta gogora ekar dezala
zein diren Juan Mari Beltranek onelako sari bat jasotzeko egin dituen merituak. Arratsalde on guztioi. 2024ko urriaren 30ean egindako bileran Manuel Lekuona saria Juan Mari Beltrani emateko epaimahaiak honako arrazoiak izan zituen kontuan. Bere obraren balio unibertsala. Horren erakusgarri garbiak aurkitu dira garatu dituen arloetan. Juan Mariren bizitza erabat lotuta dago herri ondareari eta honen barruan herri musikari. Erabilera tradizionaleko musika tresnen konservaziorako duten garrantzia agerian uzteari ekin dio. Ez Euskal Herrian erabilitakoentzat bakarrik, baita beste geografia eremu batzuetan agertzen direnentzat ere. Instrumentu familia desberdinak Europako ingurune kulturalean barneratzen eta kokatzen laguntzen dute horiek guztiek. Azken urteetan herri kultur transmisioak berekin dakartzan gaur egungo erronkei aurre egiteko baliabideak bilatzen ari da berak sorturiko Soinuenea Fundazioaren bitartez. Ohikoak izan diren bideak gaur garatzen ari diren teknologia berriekin uztartuz. Bere bizitzako ibilbidean, 50 urte baino gehiagoko ibilbide batean, bizitza osoa darama hainbat instrumentu tradizionala jotzen eta jotzen irakasten. Txistua, alboka, dultzaina, txalaparta, txanbela eta abar. Eta dena instrumentu horietako batzuk desagertzear zeuden une batetik abiatuta. Haie jotzen ikasi zuen eta hurrengo belaunaldiei desagertzear dauden ondasun material eta ez material horiek transmititzen eman du bizitza. Gaur egun Euskal gizarteak haietaz goza dezan lortu arte. Juan Mari Beltranek konpromisoa eta ekarpen adierazgarriak eman dizkio Euskal kulturari. Zuberoatik Bizkaira, hainbat musika talderekin kolaboratu du, bai kontzertuetan, bai kultura babesteko eta ondorengo belaunaldientzat ezinbestekoak diren diskoen grabaketetan. Musika ikerketa eta divulgazioa egin du, disko multzoa argitaratuz, jaietan musikari bezala esku hartuz, nonahi Euskal Herrian zehar. Oiartzunen Euskal Herriko musika txokoa sortu zuen gaur egun Soinuenea deitzen dena. Bertan Euskal Herriko eta Euskal Herritik kanpoko musika tresnak bildu ditu eta gaian espezializatutako liburutegi garrantzitsu bat sortu eta osatu du. Liburu, partitura, disko eta herri musikaren grabazioekin. Gainera, bere obraren divulgazioan lan handia egin du. Tresna tradizionalei buruzko ikerketa eta azterketa sakonak eginez, kongresuetan parte hartuz eta hainbat aldizkaritan 11 artikulu argitaratuz. Euskaldunontzat pedagogia lana egin du. Zubigintza lan eskerga. Musika tradizionala gaur egungo musika garaikidearekin uztartuz. Laburbilduz. Bere lana divulgazio multidimensionala izan da txikitik unibertsalera joan da. Egindako lanaren emaitza dira jasotako milaka grabaketa. Galtzear egon diren instrumentuak berreskuratzea lortu du. Prestigio gabeko musika tresnei merezi duten errekonozimentua eman die. Eta azkenik berritzaile izan da. Ondareari abangoerdiako itxura ematen. Zorionak, Juan Mari. Arrazoi sorta luzea topatu du epaimahaiak Juan Marik urtetan egindako lana eskertzeko, baina berari zera aitortua beste askok ere badute, eta ordezkaritza baten hitzak denenak ezinezkoa baita pantaila bidez. Opa, Juan Mari, arratsaldeon, hementxe gaude egunero bezala kafia hartzen, eta bileratxo egite, eta erabaki du momentu hau aprobetxatzea bazu zoriontzeko.
jasotako sariagatik, alde batetik merezizulako, eta hoxe, pozik gaudelako zurekin lanian, eta bueno, eskerrik asko, eskainitako guztiagatik, eta ondo pasa eguna. Bai, disfrutatu, ospakizunaz. Zorionak, Juan Mari. Zorionak. Zorionak, Juan Mari, Manuel Lekuonan saria jaso izanagatik, eta eskerak eman nahiko nizkizuke euskal kulturan inguruan eta batez ere euskal herri musikan inguruan indezun lan on guzti horrengatik. Eta, bueno, sentitzen dut gaurkoan hor egon ezin izana, baina Maastrichtetik besarka handi bat bilatzea izut, eta besterik gabe ondo segi, mila esker. Hablar de Juan Mari es hablar del músico, del intérprete, del compositor, del investigador, del divulgador y educador. Varias generaciones han pasado por sus escuelas y, por supuesto, su trayectoria avala al musicólogo. De hecho, su faceta, o una de las más importantes, ha sido la de educar y divulgar. Gracias a su carácter, a su paciencia, a su tenacidad y a su constancia, continúa hoy en día en la brecha. Por lo tanto, Juan Mari, eskerrik asko, eta zorionak. Kaixo, Juan Mari! Egunon! Zorionak! Plazer handi bat izan da zurekin, Josea Etxalar eta Zugara Murdiko pastoralen musikak, besarkada honi eta segiola. Ni ez naiz originala izan, gorrezmenak zui, sari hori merezi duzu eta behar duzu gozatu. Eta esker mila, parte harturik pastoral horietan, zuen musikak eman du kolore berezi bat. Eta jakin dut bai, zuetako izigarri importantziela, siestako tenoiak, eta hala nula desagertzen zinen, eta etzanik loseko egiten zinen. Eta, mil esker denentako zuri. Izan untxa, gozatu. Kaixo, Juan Mari, denek dakite oso talento handiko musikaria zarela, baita ikertzaile nekaezina eta sakona, eta pazientzia handiko irakaslea, eta zorrotza. Nire aldetik zera gehitu nahi dut. Lagun zintzoa eta leiala zarela. Ezagutu zintudanetik, 30 urte baino gehiago daramatzagu, klaseak, emanaldiak, bidaiak, eta batez ere musika tresnekiko lilura partekatzen. Ni afizionatu hutsa izanik, noski. Eta esan behar dut gozatu izan dudala une bakoitza, eta zerbait berria ikasi dudala beti. Beraz, zoriona, Juan Mari, benetako eta merezitako saria. Juan Mari, zorionak, erki merezitako omenaldia jasotzen aiza. Eta eskerrik asko herriko musikai emandako bultzadagatik. Gure instrumentu zarrak balioan jartzeagatik. Eskerrik asko ibilbide guzti hontan intako lan guztiagatik. Mil esker eta ongi segi. Zure haziak bere fruituak ematen jarrai dezala. Esan bezala jarrai genezakeola denboran, hainbat eta hainbat jende dauelako Juan Mariren ibilbidea ezagutu eta zer eskertua eta zer aitortua baduena, naiz eta denek Juan Mariz lana dituzten, zuzerrotezean esaten, hainbeste gauza dituzunez, irakasle, divulgatzaile, ikerlari, musikari, zerrenda luzea delako. Eusko Ikaskuntzaren izenean, bere lehendakariak, Anorkizak hartuko ditza eta berak ere baduzu zer esana. Juan Mari Beltrán jauna,
Gipuzkoako diputatu nagusi Andrea, Oiartzungo alkate Andrea, agintariok, senideok, lagunok eta Eusko Ikaskuntzako bazkideok, eskerrik asko hemen egoteagatik eta arratsalde on guztioi. Eusko Ikaskuntzak 1983an sortu zuen Manuel Lekona saria, ibilbide luze eta emankorra duten euskal pertsona ospetsuen lana aitortzeko. Sari honen bidez, urtero, sorkuntzaren, ikerketaren eta kultura edo zientzia jardueren sustapenean opera omnia edo obra oso baten garrantzia publikoki nabarmendu nahi izaten dugu, hortan saiatzen gara. Aurtengo ekitaldi hau hala ere oso, eta bi aldiz esango dut, oso berezia da. Izan ere, Manuel Lekona saria lehenengo aldiz emango baita Golardoari izena ematen dion aita Manuel Lekonaren sorlekuan. Hau da, bera, poligrafo bikaina izateaz gain, erlijioari, historiari, arteari, euskerari, literaturari, etnografiari eta euskal musika herrikoiari buruzko lan zabal eta sakona egin zuen Lekonaren jatorrian, hau da, Oiartzunen. Beraz, ezinbestekoa da gaur ekitaldi honi hasiera ematea, Oiartzuarra zen Eusko Ikaskuntzako bazkide handi honen oroimena gogora ekarriz. Aipamen hau baliatu nahi dut baita ere, nire esker onena eta zintzoena emateko Oiartzungo udalari, hain zuzen ere, kultur etxe bikain honen ateak guri gaur hemen irekitzeagatik. Eta nire eskerrik beroena baita ere, epaimahaikideei euren parte hartzearekin saria ohoratzen dutelako. Gaur, Juan Mari Beltran Arginenaren izena, Manuel Lekona saria eskuratu dutenen zerrenda bereziari gehitu egingo zaio. 6. izango da musikaren alorrean. Aurretik izan dira, Aitar Jorge de Riezu, Sabin Salaberri, Jose Antonio Arana Martija, Jose Luis Ansorena eta Jon Baues besteak beste. Aitortza egin nahi diogu Juan Mari Beltrani musikari, musikologo, konpositore, ikertzaile eta irakasle gisa egindako lan guztiagatik. Gure iragan hurbileko honena hartu, hartutakoa eguneratu eta belaunaldi berriei transmititzen saiatu den artista handiari. Juan Mari Beltranek Etxarri Aranatzen hasi zuen bere ibilbide musikala. Klarinetea jotzen eta txistulari lez. 16 urterekin Donostiako Argia euskal dantzari taldean sartu zen. Eta ondoren, Azala eta Txambela taldeetan. Eta bere ekimenez sortutako beste hainbat taldeetan ere arituko zen ondotik, doinu tradizionalak eguneratuz eta konposizio berriak eskainiz. Juan Mari kezka askok mugiarazi izan dute bere bizitza guztian zehar, baina nagusia balio musikologiko, etnografiko eta historikoa duten tresnak jaso, zaindu eta berauen doinua transmititzea izan da. Hori horrela, garai bateko azken musikari herrikoiengana hurbildu izan da Joan Mari. Hala nola, Txambela jotzen filmatzeko, edo Kirik Alaska baten soinua erregistratzeko, edo gaur esaten dugun moduan, tutorial baten bidez, urritz adar baten azalarekin, zunplinu bat nola egiten den erakusteko. Ondaria berreskuratzeko, babesteko eta transmititzeko bere ahalegin miresgarriak bat egin du ordea, euskal musikan erabiltzen diren instrumentuak biltzeko eta deskribatzeko ondutako lan eskerrarekin. Lan horren erakusgarri dira, besteak beste, herri musikaren txokoa edo Soinuenea Fundazioa, folklore tradizionalaren inguruko dokumentazio sustapen eta topaketa zentroa. Hemen, Oiartzunen eta Aiako Harriaren gerizpean musikarekiko sensibilitatea piztu eta irudimena elikatzen duen gune magikoa. Irakasle gisa ere aritua da Juan Mari,
Duela 40 urte eman zituen lehen urratsak Hernaniko musika eskolan. Alboka, dultzaina, txalaparta, txambela, txistua, zer ez du landu. Juan Mari, musika grina kutsatzeko duen gaitasunari esker, eta baita ere tonaka duen pazientziari esker, erreferentziazko figura da belaunaldi berrientzat ere. Badakigu bere ikasleek eta ikasle hoiek asko maite eta miresten dutela. Maisu eskuzabala dela aitortu digute. Jarrera baikor eta eraikitzailea duela, eta hau guztia exigentziari eta zorroztasunari kalterik egin gabe, zen eta hori gabe ez baitago irakaspenik. Kontzertuak, kalejirak, erromeriak, pastoralak, zer ez digu eman Juan Marik. Bere bizitzako ordu luzeak eskaini dizkio euskal doinuaren azterketari eta doinu horren azaleratzeari. Eta gaur egun ere, grina berarekin jarraitzen du, hain berea duen bokazio berritzaileari muzin egin gabe. Ezin esan gabe utzi, lan aparta egin duela musika tradizionalaren eta garaikidaren, eta euskal folklorearen eta bestelako generoen arteko bitartekaritza lanetan. Lan hori dozenaka argitalpen bibliografiko eta diskografikotan islatu da. Baita Euskal Herriko geografia osoan eta hemendik kanpora ere, bakarka zein taldean egindako musika emanaldietan. Hori guztia aitortuta beraz, argi daukagu eusko ikaskuntzan, Juan Mari Beltran Arginenari Manuel Lekuona Oiartzuar handiaren izena daraman eusko ikaskuntzaren sari dekanoa emateak, palmaresari distira berria ekarriko diola. Beraz, zorionak Juan Mari eta jaso zazu eusko ikaskuntzako bazkide guztion besarkada handi bana. Iritsi da momentua, Juan Mari. Ana Urkiza, Eusko Ikaskuntzako lehendakari hautzan dagoela aprobetxatuz, zatozu ere, berak emango dizulako, ezin hobe azaldu duen arrazoiengatik, 2024ko Manuel Lekuona saria eta Remigio Mendibururen eskulturaren erreplika. Hitz goxo guzti horiek barneratzen denbora beharko duzu, baina zure hitz goxo batzuk ere gustora entzuko genituzke. Zure txanda da. Ea ba, zehateatzen zean. Ana Urkiza, Eusko Ikaskuntzako lehendakaria, Eider Mendoza, diputatu, Gipuzkoako diputatu nagusia, Joana, gure alkatia, Xabiar Ezeizabarrena, 3 egunetan bitan ja elkarrekin, larun batean, Altzon, Gipuzkoa 1000 urte historia dela eta, gero
Aitor Aldasoro, hizkuntza politikako sailburu ordea, Nafarrotik, Nafarroko gobernudun izenean Javier Arakama, eta, hemen agertu zeraten lagun guztiei agur. Asteko nire eskerronak, sari honetarako nire izena proposatu zuten lagunei. Baita, bozketa publikoan nire izena bozkatu duzuten guztiei, eta Eusko Ikaskuntzak izendatutako epai maiko kidei. Eta ontara iristen lagundu didaten guztiei. Etxekoi, gurasoi, musikan bideratzeagatik, emazteari, seme alabei, hauek badakite bai, zenbat baldintzatu dudan gure egunerokoan. Neri pasio horrek asko baldintzatu du familiaren egunerokoan, aste bukaeretako eta oporraldien planetan, soinutrasen bila joateko, elkarrizketa bat egiteko, dantza edo festa bat grabatzeko, filmatzeko, kontzertu bat emateko. Eskerrak ere, musikan nire irakasle akademikoak eta besteak izan direnei. Musika taldekide izan zeratenei, landalanekoan eta ikerketa informazioa biltzen eta ematen kolaboratu dutenei. Musika ikasten eta konposatzen lagundu didaten musika eskolako ikasleei. Eta bestelako lagunez osatutako nire musikazalen famili handiari. Hernani herriari, 1985 martxa jarri zuen Udal Musika Eskolan Euskal Herri Soinutresneri irakaskuntza arautuaren aldeko apustua egiten lehenak izan ziralako. Oiartzun herriari, 85tik aurrera, aurkeztu nuen herri musikarako proiektua bere baitan hartu eta mantentzeagatik. Soinueneako ekipoari eta izan ditugun voluntario eta oroar nire musika ibilaldian bide lagun izan diren guztiei. Benetan, ez nuen sekula pentsatuko halako batean egotea. Lekuna sarirako niri izena proposatzeko berria jakin nuenean harritu nintzen. Ez nuen ikusten nire burua, aurretik ezagutzen nuen saridun zerrenda berean. Oso atxikina izan zen, hautagaien artean niri izena ikustea, eta horren ondotik jasotako lagun eta ezagunen deiak eta zorionak. Baina sorpresa handiena handi demora batera jaso nuen. Eusko Ikaskuntzako lehendakarian derearen deia jaso nuenean. Orduan kontuan nintzen sari horrek zer esan nahi zuen eta zenbat balio zuen. Mila 1980ean Hernaniko Udal Musika Eskolan alboka adultzein atxistu eta txalaparte irakasle nintzela, argitaratu naizen Aita Donostiaren euskal kantutegienen prestaketan parte hartzeko eskaintza jaso nuen, eta lan horretan izan nuen gidaria Aita Jorge Riezu izan zen. Nik izan dudan maisu handenetakoa. Eta, eraberean, 3. Manuel Lekuna sariduna. Eta orain niri. Ez dakiz zer. Bestaldetik, oraingoan lehen aipatu dezuten bezala, Manuel Lekuna saria ematearen ekitaldia Oiartzunen gera. Manuel Lekunaren herrian, karambola polita. Sari hau niretzat zer da, asko galdetu diat egun hauetan. Nik, pentsatzet, bizitzan zehar Euskal Herri musikan batzuekin eta bestekin egindako lanaren errekonozimendua.
bildutakoa, zabaldutakoa, erakusitakoa, eskinitakoa, argitaratutako liburuak, diskoak, filmazioak, beti tradizioa errespetu handi hartuta eta era berean jasotakoa gurea eginez eta gurea emanez tradizioa bizirik mantenduz. Hontan nahitu geran guztion partetik eskerrik asko. Noiz eta nola hasi zen abentura hau. Ez dut ondo gogoratzen nola izan zen. Nik amari edo berak niri esan da. Baina 1954an, 7 urte bete nituenean, Txarri-Eranzeko udaletxeko ganbaran zegoen musika akademia eta aldi berean musika bandaren egoitza zenaren aretoan sartu nintzen. Handik esku batean klarinete eta bestea txistu hartuta atera nintzen. Ondoren anaia Vicente joan zen eta bera ni bezala klarinete eta txistuarekin hasi zen. Astelehenetik larunbat arte egunero baten ginen akademia hartara eta 4 urte horrela ibili ondoren nik 11 urte beteak nituela musika bandan klarinete eta txistularien taldean txistua jotzen hasi ginen publiko aurrean. Jaiero, dantzaldia, herrian urteroko ospakizun handietan kontzertuak, elizako prozesiotan, baita herritik kanpo ere ibiltzen ginen. 1972an, 15 urte nituela, familia Etxarritik Donostira aldatu zen. Eta laster, aitarekin jo ginen goizaldi dantzataldeko egoitzara eta hango txistularia jotzen hasi ginen. Ikasturte berrirako konservatorioan Isidro Ansorenarekin matrikulatu ginen txistu ikasketak egiteko eta handik gutxira bere eskutik Donostiko auzo eta inguruko herrietako festetan jotzen hasi ginen, biok. Amara berriko kuadrilla abertzale eta euskaltzaleekin elkartu ginen, eta horien bitartez, 1976an Donostiako aria dantza taldean sartu ginen. Urte hartan, Jorge Oteizak 14. lekuna sariduna, adar ezberdinetako artista gueriekin batera Euskal Arte Eskola sortu zuen. Eta haren bueltan zebilen goizaldi dantza taldeko Juan Antonio Beltz. Eta bere ardura zen mugimendu horren barruan Euskal Folklorearen ordezkaritza sartzea. Urte hartako egun batean, argia taldearen entseguan agertu zen folkloreari eta herri kulturari buruz bere iritzia berria eta berritzailea guri azaltzea. Eta handik aurrera bere izan zen taldearen zuzendaria. Ordura arte egindako guztia beste era batean ikusten eta baloratzen hasi ginen. Herri kultura gauza bizia, aldakorra, emankorra eta gorkotua zela ikusi genuen. Eta belaunaldiz belaunaldi arrazoingandik jasotakoa gureganatu egin behar genuela. Hori albideratzeko ezinbestekoa zen kultura hori ongi ezagutzea eta herri musika eta dantzak biltzeko lanak abiatu genituen. Gaiari buruzko dokumentazio zaharra biltzeaz gain, jatorrizko iturrietara joaten ginen ikastera eta altzen guztia dokumentatuta gordetzen zen idatzi, argazki edo hots grabaketekin. Taldearen emanaldietako dantza bakoitzaren jatorrizko soinutrenak ikasten eta erabiltzen saiatu ginen. Baina bai eta dantza saioen tartetan jotzen ziren bestelako herri soinutrenak ere. 1971an argia taldea utzi eta herri musikan nire aurreko dultzain, alboka, txistu, txalaparta ikasketetan sakontzen jarraitu nuen maisu zarrekin, bai eta txambela, xirula, arrabita, sunprinoa, xirolarrua, trompajolekin batera. Bakarka edo talde ezberdinetan jarraitu genuen landalaneko bilketarekin, artikulu argitalpenekin, herri musika kontzertuekin, txistu, alboka, txalaparta bezalako soinu tresnen ikastaroak ematen. 1983an familiaren adostasunarekin, nire delineatzaile eta topografo lana utzi eta musikan profesionalki aritzea erabaki nuen. Alde batetik, musika emanaldiak ugaritu ziren, eta bestetik, musika ikastaroak ematetik
eskoletan erakustea pasa nintzen. Urte hartan, berrartu nituen Donostiako goi mailako konservatorioan txistu irakasle ikasketa ofizialak. Eta 85ean, Hernaniko Udal Musika Eskolan hasi zen ere ibilbidearen beste etapa garrantzitsua. 2012 arte, 27 urtetako esperientzia aparta. Goi mailako zenbat txalapartari, txistulari, dultzainero eta albokari dira eskola horretatik. Ikasturtez ikasturte, ikasleekin batera osatu genituen alboka txalaparta eta dultzaina ikasteko metodoak. Eskola horretatik atera dira nire proiektu eta taldeetako musikari gehienak. Urteetan bildutako grabazioak, argazkiak eta filmazioak, diskoak, liburuak eta soinutesnak ikusita, 1989an herri musikaren dokumentazio zentro bat antolatzeko aurre proiektu bat prestatu nuen. Baina, lehen aipatu dudan bezala, 1990etik 94 arte, Aita Donostiaren Euskal Kantutegiaren prestaketan aritu nintzen, eta asmo hori 4 urteetan aparkatu egatu zen. 1995ean berreskuratu nuen ideia hori. Proiektua prestatu eta hainbat erakundeetan aurkeztu nuen. 95eko udan, Jon Inarra, lehen aipatu dezudun bezala, Jon Inarra orduko Oiartzungo alkateari aurkeztu nion, eta ondoren udalak proiektua martxan jartzeko eta mantentzeko konpromiso hartu zuen. Geroztik hor gabiltza. Plantillako langileak eta voluntarioek osatutako talde txikia baina gogotsu eta eraginkorra. Bildumen fitxen katalogazioa, bisita gidatua, jardunaldiak, tailerrak, argitalpenak, kontzertua, topaketak, herri musika eskola. Aurten 30 urte, hasi ginela. Eta 23 urte, herri musikaren txokaren ateak zabaldu genituela. Eta lasai egon, soinuenea bizirik jarraituko duela zalantzarik ez daukat. Zorionekoa ni. Bakarrik gutxitan ibili naiz. Landalaneko ibilaldian soinu tresnak egiterakoan, musika jotzerakoan formatu askotan ibili naiz. Eskolako ikasleen taldeak, txarangak, txistulariak, dultzineroak, trikitixa taldeak. Zertan, dianak, kale bueltak, erraldoiak, erromeriak, dantzaplazak, kontzertu txiki eta handiak. Musika egiterakoan eta argitaratutako 11 diskotan berdin. Museoko antolaketan eta funtzionamentuan izan dugun ekipo aparta. Esaten diate batzuetan, gauza askotan sartzen zea. Gehiegietan. Zerbait proposatzen didatenean ez dakidala ezezkoak esaten. Ematen, beti ez daula. Baina ez dakit, ni horrelakoa naiz. Bukatzeko, musikari asko eman dio dala esaten dute. Hala izango balitz ere, zalantzari gabe esan dezaket, askoz gehiago eman didala musikak niri. Musikaren bitartez, bizitu ditut lagun arteko momentu honenak. Ezagutu ditut gure herriko bazter zoragarriak eta bertako jendeak. Ibili naiz munduko beste kulturak ezagutzen, eta aldi berean gure herriaren ordezkari gisa. Bizitu dudana ikusita zorionekoa sentitzen naiz. Horiko xoria bezala. Zoriontsua sentitzen naiz, suertatu zaidan bizitza, familia, lagunak, lurra, gizartea, hizkuntza eta kulturarekin. Horiko xoria horin bakean da bizitzen. Bere larre sasietan ez da ura oinatzen. Hantzen sortu, han handitu, han ari zen maitatzen, eta han bere umen artean gozoki dukantatzen. Eskerrik asko.
Eta oraindik zure buruari galdetzen diozu zergatik saria. Zure bizitzaren eta ibilbidearen zertzelada batzuk esan da bakarrik sekulako ibilbidea marraztu duzunean, ez? Juan Mari baditu pare bat gauza egiten dituenak beti eta gaur ere egin dituenak. Talde gizona dela, taldean aritzea gustoko duela esatea eta egiazkoa da. Horrek bere lana gutxi etxiko balu bezala edo txikiagoa egingo balu bezala horrela ez denean eta gero ikusiko dugu, ez? Musikaren bitartez ospakizuna era iritsiko garenean oraindik aldu nagusi entzun behar dugu, baina ondoren iritsiko denean hor ikusiko dugu zenbateraino aipatu duzuen pasioak, pazientziak, dedikazioak. Pentsa, asteburuan altzon, Xabier, urtebete zegunazun, zorionak Juan Mari. 78 urte zituen, eta bai jakin dut, ospakizun hori ere baldintzatu zuela, ez? Eta altzora joan zela, orduan ere lan kontuekin. Esan duzuen bezala, pasioa, dedikazioa, kutsatzen duen pasioa eta dedikazioa gainera Juan Marik eskaini duena. Ospakizunera joan aurretik, musikarekin ospatu behar delako, Juan Mariri sari bat ematea zalantzari gabe, diputatu nagusiari eskertuko nioke, igotzea, Ider Mendoza, zuk duzu hitza. Beltran Arginara jauna, Juan Mari, Eusko Ikaskuntzako kideak, herri ordezkariak, lagunak, arratsaldeon guztioi, taldean etorri gara zuri aitortza egitera. Eta emozioz betetako ekitaldia da hau, hain justu gaurkoa egun berezia dalako, Manuel Lekuona saria eskaintzen delako, eta aldi berean zeuri egokitu zaizulako sari hau, kultur sortzaile aparta. Hemen bai alkate andereak eta baita ere Eusko Ikaskuntzako buruak aipatu dute pasioak mugitu zaituela, pasioa, maitasuna, pasioa. Manuel Lekuona berak ere esaten zuen, maitasuna zegoela bere lanaren oinarrian. Maite denean ez dagoela nekerik. Maitasuna, pasioa, maitasuna. Horixe ikusten dut nik ere, Juan Mari, zure lanaren oinarrian. Euskal Herriari eta munduari eskaini diozun ikerlan, liburu, diska, abesti, doinu edota emanaldi bakoitzaren atzean, maitasuna ikusten dut herriarekiko, maitasuna kulturarekiko, maitasuna musikarekiko. Euskal Herria ezin da ulertu musika ondarerik gabe, gure bilakatu ditugun musika tresnari gabe, ez da horien bitartez gure sentimendu, bizipen, ospakizun eta gertaerei jarritako doinurik gabe. Aldi berean esango nuke, euskal musika ondare aberatsa ere, ezin dela ulertu euskal herritarrok historian zehar bizi izan ditugun testuinguru sozial, ekonomiko eta politikorik gabe. Musika delako herri kulturaren adierazpide nagusietakoa, herri izaerari bidea ematen dion espresio ederrenetakoa da. Mugarik ezagutzen ez duena, baina aldi berean komunitate oso bat elkartu eta hunkitzeko gaitasuna duena. Zuk Juan Mari, herrikantak, doinuak eta instrumentuak jaso eta ondoren, ondare hori guztia aztertu eta divulgazio lan nekaezina egitean, herriari itzuli diozu, eskuzabal, aberastasun hori guztia. Batzuetan, hemen esan da bezala, ikerlari finaren zorroztasunez, beste batzuetan berriz, zugan duzun musikari sortzaile askeari ateak zabalduz. Horrekin guztiarekin gainera erakutsi diguzu, gure kulturak badituela loturak Europako naiz mundu zabaleko musika tradizio anitzekin. Unkitu gaitzakela txistuaren doinu jostariak bezala, Afrikar darbuka baten erritmoak edota Ipar Amerikako xirula baten txioak. Erakutsi diguzu, herri musika ez dela izoztuta gorde beharreko zerbait, baizik eta soinuenearen etenik gabeko lana horren lekuko, etengabe berasmatzen den ondarea, eguneratu lehen zeuk aipatu didazun bezala. Dakizuen bezala, aurten 1000 urte betetzen ditu Gipuzkoa hitzaren aipamen zaharrenak. Efemeride honen argitan, esan dezakegu Gipuzkoarrok
existitzen ginela dagoeneko orain dela 10 mende. Orain dela 1000 urte baginen eta ginen euskeraz. Herri baten, komunitate baten bizitzan, ezinbesteko funtzioa betetzen duen elementua da musika. Komunitate balioak, tradizioak eta hizkuntza bera etenik gabe belaunaldi gazteenei transmititzeko ahaleginean kasu. Juan Mariren lanak erakusten digu, aurrera begira ere, gure herri izaerari, gure hizkuntzari, gure komunitate balioei eutsi nahi badiegu, musikak, kultura sorkuntzak ezinbesteko funtzioa jokatzen duela. Eskerrik asko eta zorionak, Juan Mari, urte askoan musikarekin gozatzen eta musika sortzen jarrai dezazula opa dizut. Eta guri dagokigunez, gure herriak Pirineoen bi aldean jarrai dezala, kantuan eta dantzan musikari esker. Zorionak bihotz-bihotzez, Juan Mari. Eider Mendoza diputatu nagusiaren hitzekin agurra, txalaparta eta musika emanaldia izango da nolabait ere Juan Mari Beltran Arginenaren sari jasotzea ospatzeko modua. Berriro ere eskerrik asko Eusko Ikaskuntzaren izenean etorri zareten guztioi. Eskerrik asko Juan Mari, egin duzun lanagatik. Nekaezina esaten zuen Eiderrek, alaxikoa da, eta seguru gaude alduen bitartean behintzat musika, kultura, tradizioa, lenguari begira etorkizuna idazten, marrazten eta musika bilakatzen edo liburu bilakatzen, batek daki, denean aritzen baita ahaleginak eta bi egingo dituela, eta bere bidean ezagutu dituen eta lehenan aurkizak esaten zuen, belaunaldi berriek ere berari begiratu diotela, hoiek emango digute orain musikaren bitartez ospakizunerako aukera. Zoriona, Juan Mari. Itzali. Itzari. Eki printza jaiotzean. Zuk zer? Ipurtargi.
bihotza eskutan. Ez, haren taupak zugan. Beratasuna. Euskara, eskara, euskera. Euskera, eskuara, eskuera. Eskara, eskuara, euskera. Auskera, uskara, oskara. Auskera, uskara, oskara.
Euskera, euskara, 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 euskera. Euskera, euska, euska. Euskera, euska, euska. Euskera, euska, euska. Euska, iska. Euskara. Euskara, euska, iska. Euskara, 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 euskara. Haize, huts, lur, ur, zura, su. Lur, haize, zura, ur, lur, su. Hats, hots, ahots, zu. Hitz, hots, bihotz, zu. Gugan, zu. Esti, zu. Beti, zu. Zu. Zu.
suelto.